Bukatu da, eskuratuk eta ordainduk Mondragonen aurka jarritako demanda kolektiboaren epaiketa. Akusazioak eta defentsak beren ondorioak atera dituzte eta Angela Rodriguez Monsalve epailearen ebazpenaren zain geratu dira. Udaran espero dute erabakia, luzatzen bada ere, aurten iritsiko da. Mondragonek Fagor Etxetresna Kooperatiba ondoratuaren bazkideak engainatu zituela dio akusazioaren abokatuak, Raúl Tenesek. Eta hainbat akta eta argitagapenetan azaltzen diren esaldi zehatzak baleatu ditu kontaketa kronologikoa egiteko. Defentsako abokatuak berriz, Arantxa Estefaniak, teori hori hankaz gora bota duela esan daiteke, lekuko guztien testigantzek ez dutelako zalantzarako tarterik utzi. Fagor Etxetresnen kudeak eta enpresaren zuzendaritza organoek egin zuten eta beti ere bazkideen batzarraren oniritziarekin. Besteak beste konkurtsoa eskatu ala ez eta noiz eskatu haiek erabaki zuten eta ez Mondragonek. Azteko ezin zuen alakorik egin. Jose Malagon epailaren ebazpen batek dioen moduan, kooperatibak autonomoak eta independenteak direlako. Nahiztaien artean badiren elkartasun mekanismo batzuk. Beraz, akusazioak nekez lor dezake, Fagor Etxetresen barruan hartutako erabakien erantzunkizuna beste bati egoztea. Kasuntan, Mondragoni.